Natu naiz. 2017ko urria edo izango zen. Ni momentu berezi batean nengoen. Urte askotan lanean irratian ibili ondoren eszedentzia hartu nuen, urtebeteko eszedentzia izan hartzen hasiera batean. Eta apropos ez neukan plan zehatzi gainera urte hortarako. Lehenengo urte horretan bidai desente egin dituen, bidai laburrak haratu nahi birin nintzen. Eta aldi berean izan zen, egun baten etxean nengoela, dutxan, ideia bat etorri zitzaidan burura. Beyoncé izan nahi duen baserritarra. Hori izan zen abia puntua. Vale, grazia egin zidan. Esan nuen, bueno, historia baterako, bueno, abia puntu polita izan daiteke. Vale. Baina aldi berean, baneukanik, eta hori agian izan zen, ba hori, esan bezala, pertsonalekin momentu berezian nengoelako, bazegoen galdera bat nire barruan. Eta tarteka galdera hori nire burari egin nion. Bat aldatoz, nire izaera, nire nortasuna, nire benetako nortasuna, eta nire egunerokoa. Nik kontotu nintzen segura aski, nahiz eta oso pozik egon egindako bizitzarekin, izandako bizitzarekin, utxune bat baneukala, zerbaitek faiatzen zula. Eta segura aski eszedentzia horregatik eskatu nuen. Arlo pertsonalean izan zen, lanean gustoranen bilen egia esan. Eta kostata baina azkenean idazten hasi nintzen. Beyoncé izan nahi duen baserritarraren historiari forma ematen hasi nintzen. Hilabeteak pasalari izan ziren, eta gero ere gainera prozesuan ere utzi egin nuen. Claro, sormen prozesuan niretzako, edo sorkuntza batean murgiltzea gauza berria izan da niretzako. Ideia pilo bat izan ditut betidanik, lanean ere sormenak garrantzi handia izan du, kazetari bezala irratian lanean, batez ere, baina tartekan nituen ideia hori ez nien forma ematen. Hasi izan gutxitan ere berala utzi egin nituen. Eta oraingo honetan kostata, baina bai, esan nuen, venga, niregatik, nire burari esan nion, Andoni, egintzazu. Hau izango da opari bat zuretzako. Gutxinez daukazun ideia horri forma maiozu. Idatzi zazu, da gero-gerokoak. Eta horrela, esan bezala kostata, baina bai, azkenean forma ematen hasi nintzen eta oso deigarria izan zen. Azkenean fikzioa da, historio hau. Pixkanaka peio eta elurreri forma ematen hasi nintzen, lehendabizi idatziz. Aldi berean konturatu nintzen pertsonai horiek ere niregandik ere asko zutela. Eta orduan, idazketa prozesua bera ere, utxean, lehendabiziko bertsio horretan batez ere, bueno, prozesu hori ere ederra izan zen niretzako, maila pertsonalean batez ere. Ba lagundu izan zidalako, nolabait ere, hitzaren bitartez paperean idatziz, ba bueno, nire barruko gauza pilo bat ateratzen. Eta lehendabiziko bertsioa gainera, ze gero bukaeran ikusi zuenean, bueno, desente aldatu da, baina lehendabiziko prozesu horrek denbora desente bari izan zuen. Lehendabiziko ideia bururatu zitzadenetik, lehendabiziko bertsioaren amaiera idatzen un arte, urtebete baino gehiago egon zen, hortartean. Lehendabiziko ideia horretatik idazten jarri nintzen ere arte ere, 4 hilabete edo pasaziran. Eta orduan, bitarte horretan, pixkanakan ere buruan, forma hartzen joan zen ikuskizuna. Zer nahi nuen idatzi. Ikuskizuna esan dut. Zera baten idazketa prozeso izan zen, eta besterik ez, nuen beste zer buruan, hori ere alaxi izan zen. Baina bai, denbora bari izan zuen, baina aldi beran hori ideia ezberdinak dituen, eta pixkanaka, ez eta oraindik idatziz ez izan, egitura bat sortzen hasi nintzen ere buru barruan. Eta orduan gero, historia idatzi nahiko modu kronologikoan egin nuen. Ikuskizunaren abia puntua hartuta, alegia. Hasi, Londresen haste zen, ja historia hori, The Pink Flamingo klubean, eta elur ikusen ezakeen. Eta gero nolabait ere, flashback bat zeon, denboran atzera egiten genuen, eta peioren historia kontatzen genuen, orainaldira iritsi arte, elur izatera arte. Baina hori bai gero historian aldaketa handiak egon dira. Hasierako lehendabiziko lehen bertsio horretatik gaur egun ikus dezakegun horretara. Baina bai nahiko modu kronologikoan eta, bueno, intuizio zidatzen nuen batez ere. Barruak eskatzen zidan moduan. Eta deigarria da, ze lehendabiziko bertsio horretan agian gertaziteken, ez da egun batean zerbait idatzi edo ez zait gustatzen edo ez gero aldatu egingo eta egitura, baina ez,
Lehendabiziko bersio hori nahiko modu intuitiboan egin nuen eta ez nizkion buelta gehiegi eman. Gogoan idazten hasi, lehendabiziko urratsa ematea, askotan zailena izaten dena, hori Kanarietan nengoela egin nuela. Bueno, opari ederra egin nion ere buruari, Kanarietara joan nintzen eta ia negu osoa bertan pasa nuen. Baina lehendabiziko urratsa ematea askotan zailena izaten da, eta niri asko kostatu zitzaidan. Iritsi behar izan zen momentu bat, benetan, nahiko harrigarria lehendabiziko urratsa hori emateko. Han neon, baina, bueno, desente bilin nintzen, La Palma irlan denbora dezente eman nuen, eta orduan La Palma irla ederra da, paseak egiteko edo senderismoa egiteko adibidez, baina oineko mina hasi zitzaidan. Orduan, plan horiek utzi behar izan dituen. Urrengo egunetan, hondartzara joaten ibili nintzen batez ere, lasai asko, hortxe zegoen buruan bueltaka ideia hori, hasten naizen idazten. Baina, horretan denboralea iritsi zen. Eta orduan, ezin nuen ezer egin, ezin nintzen ibilbideak egitera joan, ezin nintzen hondartzara joan, eta egun batean esan nuen, venga, gaur da eguna. Orduan, taberna batera joan, terraza batera joan, eta antxa ezin ditzen idazten, lehendabiziko eguna, eta gero beste bat, gero utzi nuen, hilabete batzuetan, berriz heldu nion, eta gutxi gora bera, hori epeka joan nintzen, baina lehendabizi 2 aste, gero etena, eta gero ja bereziki 3 hilabetetan ibili nintzen, ja buru belarri idazten. Beraz, hori. Esan bezala, hasierako ideia sortu zenetik, idazketaren lehendabiziko bertsio horren amaierara iritsi zen arte, urte eta 3 bat hilabete edo pasako ziren, baina idazketa prozesuan gutxi gora bera, 3 hilabete edo eman dituen. Nik idatzi deten, nik sortu dudan lehendabiziko lana izan da hau. Eta orduan eneukan metodologia zehatz baten erreferentziarik. Orduan nik kasu honetan intuizio erabilidet batez ere. Bai, hasi ideia bat izan, idatzi, ensaio proba error esaten dena ez da. Baina kasu honetan bai intuizioari jarraitu diot eta idatzi eta barruan itun horiek adierazi, hitzen bitartez, plasmatu, eta pixkanaka intuizio horri kasu eginez eta hori niretzako berria izan da, zen oso pertsona razionala naiz, baina bueno, kasu honetan prozesu horrek beste leku batean jarri ninduen, ez da? Esan, venga, konfidantza izan, jarraitu, gauza ederrak ateratzen ari dira, eta ikusiko dugu nara mane guzti honek. Pixat horrela izan zen, orduan, nik zerbait hitz batean horrela laburbildu beharko banu nola izan zen, intuizio erabiliko nuke. Bai. Behin baina gehiagotan, idazketa prozesu hori egiten ari nintzanean, lehendabiziko bertsio hori, ideiak 1000 dituen buruan, ez da zer egin nahi gero honekin. Eta momentu horretan oraindik ere esaten nire burari, Andoni, ez pentsatu etorkizunean, idazten jarraitu eta bukatu lehendabiziko bertsioa, eta kitxo. Baina, historia amaitzen nahi nintzanean, ikusten honean ja gutxi falta zitzaidala, gero eta argiago geneukan nire buru barruan ideia bat forma hartzen hasi zen, eta ideia oso simplea zen, Andoni, hau taularatu egin behar duzu. Eta orduan batean alde batetik pentsatzen nuen, erotu zea, nola egingo ez duzuk hau. Bai, ni ibili izan du naiz antzerkian, talde baten babesean, eta beti ere afizio moduan, aspalditik, txikitatik, modu intermitentean orain bai, orain ez, dantza bai egin izan dut, urte askotan, txikitatik ere, horrek gainera dantzak ere izan du jarraikortasuna handiagoan ere bizitzan, baina nik neu sortutako historia hori, ez da, esnatu naiz, taularatzea ametsa zen eta aldi beran pentsatzen nuen, den gaia, nola, etzea gai hau egiteko. Ideia hori bat zegoen buruan, eta gero bestalde pentsatzen nuen, eta zergatik ez? Laguntza eskatzen baldin maet, zergatik ez dut egingo, jendeak egiten du tarteka ez da? Agian hori behar dut, agian laguntza behar dut, laguntza egokia behar dut, eta orduan pentsatzen nuen, nik hau egin nahi dut, eta laguntza eskatuko dut. Eta orduan ate joka hasi nintzen nola baita esateko. Hainbat deialditara aurkezten nuen proiektua, hasiera batean kosta egin zitzaidan, baina, lehendabiziko ateiek ez ziren zabaldu, ezta? Hilabete batzuk pasa ziren, beste ideia bat etorri zitzaidan beste proiektu baterako, horri forma baten hasi nintzen, hori ere ez zuten aukeratu, beste deialdiren batean, eta hortxe ibili nintzen, konfidantza izaten alde batetik, pentsatuz, konfidantza bizitza nola baita esan ez, izan behar baldin badu, izango da, nik gogoa badaukat, nik eman beharreko urratsek emango ditut.
ate bat irikitzen baldin bada, oso ondo, eta ez bada irekitzen, ba oso ondo, baina benetan pentsatzen oso ondo, pues agian ez da momentua, agian ez eta hau egin behar, agian idazketa prozesua bera ere ja hain aberasgarri izan zen niretzako, hori sekulako oparia izan zala, nik nire buruari egindako oparia. Baina aldi beren, gero eta argiago neukan nik hau benetan taularatu egin nahi nula. Eta negarra izan zen, ez? Nolako da bizitza. Garai beretsuan antzerkiko klasetara hasi nintzen joaten berriz ere, kasu honetan zestuara, Amankai Gaztainagaren klasetara, era nire irakaslea da. Eta hasi berritan ez, baina hilabete batzuk pasa zidan, idazken bertso hori bukatu nunetik gutxi gora bera urte erdi edo pasa zen, eta orduan, egun batean Amankairekin gelditu nintzen eta orduan kontatu nion. Orduan arte nion ez ere, esan jo, Amankai, historia bat idatzi dut, eta gustatuko litzaiake honi formaman eta taularatzea. Eta kriston lotxa ematen zidan, eta ez nuen bera konpromiso batean jarri nahi, baina esan nion, Amankai lagunduko zen idake? Aldezun bezala, nahi dezun bezala, baina asko eskartuko nuke laguntzerik izango bazenu. Eta berak etzun bi aldiz pentsatu, berak berela esan zidan, bai, nola ez zu lagunduko bat, eskerrik asko konfidatzea ezagatik nigan, baina ez da gero lotxatuta eta orduri nengoen momentu horretan. Baina bai, eta hori erabakigarria izan zen, hor esan nun, hor pentsatu nun, edo hor konturatu nintzen, ez dakit noiz, baina hau egingo dut. Bai. Gero aldi berean ere egia da, prozesu hauek asko luzatuz gero, desegin daitezkeela. Orduan ere buruari jarri nuen erronka, etorkizun hurbila mintzate egin nahi nula, gauzatu nahi nula. Bitartean esperientzia luzatzen eta luzatzen ari nintzen, por cierto. Ja ordurako bigarren urtea amaitzen ari nintzen. Vale. Ate horietako bat ireki egin zen. Donostiako Poltsiko antzerkiko jaialdiarekin batera deialdi bat egiten dute. Urte asko daramatza jaialdi honek. Neguan egiten dute, Donostian, tabernetan, areto txikietan. Eta hainbat ikuskizun, edo eginago den hainbat ikuskizun eskaintzarekin batera, deialdi bat egiten dute proiektuak aurkezteko, eta proiektu horietako 2 aukeratu egiten dituzte, diru laguntza bat ematen diete, eta gauzatzeko aukera eskaintzen diete. Aurkeztu nuen, eta aukeratu egin zuten. Hori zaten ere sorpresarik handiena. Enun uste. Nola aukeratuko dute, eskalo, seguru proposamen ugari jasotzen dituztela, oso interesgarriak, esperientzia gehiago dokan jendeak egindakoak. Baina, ideia gustatu zitzaien. Bilon zizan nahi duen baserritarraren historia gustatu zitzaien antza, eta aukeratu egin zuten. Eta hor benetan konturatu nintzen, hau ja ez da ametsa, hau egin egin behar dugu. Eta horren gainera epe mugatua daukagu. 3 hilabete terdi ditugu egitasun hau gauzatzeko eta taularatzeko. Eta halaxe egin genuen. Esan bezala, Donostiako Poltsiko antzerkiko deialdian esnatu naiz proiektua aukeratuta izan ondoren, zezen adarretatik heltzeko unea iritsi zen. Eta gainera 3 hilabete terdi genituen. Hor erabakigarriena lehendabiziko saioa izan zen. Amankairekin egin nuen lehendabiziko saioa. Nik berari pasan nion lehendabiziko bertsio horren idazketa, idatzi nuen testu hori. Hasiera batean antzerki gidoi baten itxura zeukana. Eta gero pixkanaka agian musikal eruntz gerturatzen ari izana. Eta berarekin elkartzerakoan lehenengo egun horretan, proiektu oso hankaz gora jarri zidan. Peio eta Elur hankaz gora gelditu zidan. Amakek esan zidan askotan gertatzen dela. Eta ere lehendabiziko sorkuntzetan, ez da? Batzutan ikuskizunen bitartez azaldu nahi dugun mezu hori ez dela hain argia. Nahiko diluituta gelditu daitekeela. Eta kasu honetan ere, berak esan zidan, bere kriterioan oinarrituta, hala gerta zitekeela. Eta orduan egitura aldaketa bat proposatu zidan. Azkenean, historia bera mantentzen zen, baina egitura aldatzen zen. Beste, zati batzuk aldatu, edo idazketako zati batzuk aldatzea proposatu zuen, pixka bat ere, kompaktuagoa egitea, edo trinkotzea, prozesu osoa ere. Kontutan izan da, estreinaldia, Donostiako Poltsiko antzerkian egin behar geduela, alegia tabernetan, beraz, iraupen aldetik ere pixka bat murriztea proposatu zidan.
Baina batez ere, eta aldaketa nagusi izan zen, elurren pertsonaia askoz ere hobeto definitu genuela, eta historioni dramatismoa sartu geniola. Hasierako Peio eta elur askoz ere baikorragoak zian, edo oso errez gertatzen zan dena historia honetan. Eta agian horrek sinesgarritasuna kendu egiten zion aldi berean. Orduan historia honi, bai, dramatismoa ere sartu genion. Peioren eta elurren argikin batera itzalak ere, beraien mina, ikusteko aukera genuelako, eta ikuskizun honen bitarte zabaldu nahi dugun kritika ere, asko zero betot definitu genuen. Gogoan daukate, lehendabiziko saio horren ondoren, egitura aldaketa proposatu zianean Amankaik nik itzolin izan etxera, baina oso aztoratuta. Urduri, baina nire ume txikia, ez da, inbeste denboraren ondoren sortutako ume txikeri batean beste aldaketa bat zetorren, itxura aldaketa bat, ez da, goitik bera. Hori pixka bat gogorra egin zitzaidan. Baina aldi berean, konfidantza neukan, Amakairengan. Eta konfidantza izan nahi nuen. Hori ere, niretzako ere, ariketa prozesu handia izan zen. Andoni, Amakaik esperientzia handia du, badaki, zeri buruzari da nizketan, badaki zergatik proposatzen dizun hau, beraz, ez eta gogorra izan, ez eta min pixka bat eman, izan konfidantza. Eta, bai, kosta egin zitzaidan, baina egun gutxi batzuk geroago konturatu nintzen askoz ere borobilagoa zala horrela historia. Orduan benetan konturatu nintzen arrazoia bazuela, ezta? Eta ja, hori izan zen, erabakerik sinplena eta garrantzitsuena. Orduan, hasierako idazketa prozesu horretako historiatik gaur egun ikusi dugunera, sai hori izan zen erabakigarria. Eta gero kasunetan, Amankaik, kanpoko begirada eta aholkularitza eskaini dizkit nolabait esateko, nolabait definitzaren etzako ezinbesteko lana izan da, hori bai. Baina metodologiari dagokionez, gutxi gora bera, 3 astetik behin edo elkartze ginen. Hori egitura aldaketa proposatu zidan, esan zidan, orain hausnartu, pentsatu, azkenean zuk hartu behar dezu erabakia, zuk sortu dezu historia, zuk zuzen duko dezu, orduan. Ea nola zeroi hartzen duen proposatu dizun honek eta zuk ikusi eta bai, konfidantza dizun eta horrela lantzen jarraitu genuen orduan. Nik, bai, sorkuntzaren zaterika handiena Errenteriako dantzagunean egin nuen, gara joteko ohitura banuen aspalditik, ezagutzen induten ere, proiektu aurkeztu nien eta esan zieten baietz, bertako gelak instalazioak erabiltzeko aukera izango nuela, eta hor asko eman dituen, hango egurrezko lurra daukan gelan batez ere, eta gela triangularrean, hango bi aretu dira. Ordu asko eman dituen eta bakarrik. Idei hori forma ematen. Konfidantzan ere buruan izaten, konfidantza Amankairen proposamenan izaten, eta beti aurrera. Hori izan da nolabait ere nire lan egiteko modua. Eta aldi berean zalantza pilo batekin, edortu beharra daukat, askotan gogoan daukat. Bai, bartzeneko lani bakarrik, ez da? Elurrari forma ematen batez ere, personaiari, elur da transartista bat, Londresko klub batean bere showa daukala, orduan nik benetan hori gorpuzteko, elurren azalean sartzeko, zer egin behar nuen? Ensaioak egin, eta sinistu pertsonaia hori, eta gozatu, eta askotan gero, hor nengoen gela batean ni bakarrik izpileren aurrean ikusten nuena, etxetan bat ere gustatzen, lotxa ematen zidan, hori ere, horrek. Ni pikardiaz kutre batekin, peluka zahar batekin, eta takoi gorriekin, hortxe, dantzan, ikusten una oso harrigarria zen, ez zeden gustatzen, bai aldi beren erakartzen ninduen. Eta prozesuan egon zen momentu, edo gako nagusinetako izan zen nolabait ere lotxa hori gainditzea lortu nuenean. Lotxa hori muturrera eraman, gainditu eta gainera horrekin batera gozatzen hasi nintzanean. Nik uste prozesu hori ezinbestekoa izan dela ikusi izan honetan. Nik banuen argi sortu nahi nuela, historia hau, baina prozesu horretan bertan ere, hori lortu nuen arte, etzan benetako aldaketa eman. Orduan hasi nintzen sinisten nolabait ere, hau egiteko gaitasuna neukala, eta egingo nula, eta gauzatuko genula.
Eta, bueno, zalantzekin, hori esan dakoa, hiru astetik behin gutxi gora bera, amankairekin elkartu, berak etxeko lanak jartezkidan, begira, urrengo gunerako, lehendabiziko sekuentzia askoz ere zehaztuago ekarri behar dezu. Eta gainera, fijatu zaitez, ontan, eta ontan ritmoa falta zaioa adibidez. Eta hor hasi ginen lantzen, improvisaketak egiten genitun, hori grabatu egiten genitun, nik gainera, kasu honetan lanaren zati handi bat bakarrik egin dut, orduan nire mugikorra, kamara ezinbesteko laguna izan da, ordu asko egin, grabatu, ikusi, grabatutakoa ikusi, eta gero horietan oinarrituta notak hartu, eta pixkanaka definitzen joan ginen, garbitzen joan ginen, trinkotzen joan ginen dena, eta konturatzerako denbora aurrera zijoan, bai, eta konfidantza izaten, iritsi izan Estoñoren eguna. Donostako Poltsiko antzerken aukeratu gintuzela jakin genuenetik. Estreinaldira arte 3 hilabete terdi pasa ziren. Beraz, denbora bai, baina ziztu bizian pasa zen. Hori bai, nire lehentasuna izan zen. Gainera, estrenentziat berriz ere luzatzea erabaki nuen orduan ja nire estrenentziaren 3. urtean sartu nintzen eta denbora osoa eskaini nien hilabete batzuetan honi. Orduan, bueno, bai, denbora asko eskaini nion eta aldi berean ni neure nintzen jabetzen zenbat gauzari zian mugitzen ere barruan. Hau ez da edozein sorkuntza niretzako. Agian naipatutako alde batetik benetan sortzaile moduan egin duan lehendabiziko lana izan delako, beraz artista moduan, hor gauza asko mugitzen ari zian. Aldi berean historia fikzioa izan arren, nire gandik ere hainbeste gauza zituenez, segurazki arlo pertsonalean ere eta arlo emozionalean batez ere gauza asko mugitzen ari ziren forma materekin batera. Eta lehen esan dakoa, konfidantza ariketa bezala, kosta egin zitzaidan askotan, benetan konfidantza izatea, baina esan dut, bai, iritsi geha honeaino, eta orain erditzea falta da. Ea haurdinaldi honen azkenengo hilabeteak alik eta goxonak diren, saiatuko nahiz hori dena zaintzen, konfidantza izaten, eta benga, guazen, aurrera. Eta laxi izan zan. Estreinaldia, iritsi izan. Bai, egun gogoangarria, netzako. Bai, oraindik ere ordutik ja urte bete baina gehiago pasada eta oraindik ahaztezina. Izan zen egun hori eta ondorengoak. Donostako Poltsikoaren jaialdiaren barruan 4 emanaldi eskaini genituen 3 astean eta estreinaldia botanikan izan zen 2008ko urtarrilaren 29an. Taberna bete-beteta. Claro, Poltsiko antzerkiak jaialdiak urte asko daramatza Donostian, gainera emanaldiak doakoak izaten dira eta ohitura handia dago, ezta? Eta gainera botanika bezalako leku eder batean, ezta? Eta gainera hiriko erdigunean, bai, lagun, ezagun, pila gerturatu zidan, ez ezagunak ere bai, familiakoak ere bai, eta hantxe, iritsi zan eguna, eta urduri banengoen jakina, baina sekulako gogoarekin nengoen, eta uraratzeko eta esateko, venga, ja, goazen erditzera, goazen egitera. Magikoa izan zen. Pixka bat amets baten moduan bizi izan nuen. Gogoan daukat, urrengo egunean, esaten nula, baina hau dena, hau egia da, hau benetan egin dut, hala. Eta pixkanaka, beste 3 emanaldi etorri ziren ondoren, beste taberna batzuetan, eta pixkanaka zen izan sinisten, bai, egia zela, errealitatea zela, egin genuela, erditu genuela, eta gueneko lehendabiziko urratsak eman genituela, ikuskizun honekin. Ordu arte nik ere, ez nion ere buruari ere gehiegi pentsatzen etorkizunera begira proiektatzen utzi nahi. Baina 4 emanaldi horiek egin ondoren,
Eta ikusita zenolako harrera izan zuen ikuskizunak, eta ni nola sentitzen nintzen, konturatu nintzen, bai, nik honekin jarraitu nahi dut. Eta gainera lan ederra egin dugu, eta orain, beste lan egin ondoren, goazen zabaltzera, goazen herri eramatera. Hori izan zen, hori bazan, nik buruan neukan asmoetako bat. Kabaret bat, euskaraz, formatu txikikoa. Ez da oso arrunta izaten hori izatea gure inguruan. Eta herri txikietan, are gutxiago. Askotan, herri txikietara iristen diren ikuskizunak, formato oso txikikoak izaten direlako, baina, oso sinpleak ere, bai, eta hau ere bada txikia, bada sinplea, baina, aldi berean, baruen hori buruan. Herri txikietara iristea, eta benetan ikuskizun honen bitartez zabaldu nahi dugun mezua leku horietara, herri horietara iristea. Hori buruan geneukala, eta lehendabiziko emanaldiak lotzen hasi ginenean, konfinamendua iritsi zen. Pandemia, konfinamendua, eta batean, proiektua, hortxe izoztuta gelditu zen gu bezala, etxe barruan. Nire buari ere baimena eman nion, ez nukan inolako presiorik. Azkenean hau ezan nire lanbidea. Eta, lan handia izan da, denbora asko eskaini diot, baina aldi berean, batez ere gozamena izan da. Eta hori ere buruan neukala, iritsi zen pandemia, denak alditu zen, baina gero, pandemiak aurrera egine, edo, konfinamenduak aurrera egine ala, eta nik gehiegi mugitu gabe, uda zirelako pare bat proposamen jaso nituen ja ekainaren 28-aren gehi arrotasunaren egunaren arira emanaldiak egiteko hainbat herritan. Eta horrek berriz ere aktibatu egin ninduen. Venga, orain agian ez eta ez jakintasun ez betetako momentuan bizi edo egon, bada momentua pixkat promozionatzeko eta emanaldiak eskaintzen hasteko. Presiorik gabe, presarik gabe. Baina horrekin batera, eta garai beretsuan, olatuak, edo Gipuzkoako Aldundiak martxan duen olatuak programaren berri izan nuen, deialderen berri izan nuen, eta konturatu nintzen, nire kasuan esnatu naizen bitarte zabaldu nahi dugun mezua herri txikitara iristeko babes handia izan zitekeela, ezta? Proiektu hori. Programa horretan diru laguntza bat eskatzea. Helburu finko batekin, nire kasuan. Emanaldiak merkeago eskaini izate herri txikitan, udalei, bentsate, katxeta arazoa izan ez dadin, eta pentsatuz, agian horrela emanaldi gehiago eskaini izango genituela, eta nolabait ere, gure egitasmoa gauzatza izango genuela. Hori izan zen asmoa, eta orduan, endabiziko aldea zen nik ere nire proiektua diru laguntza batera aurkezten duela. Orduan, neukan, ni bile naiz ere, nolabait, bulego lana egiten. Gauza bada ikuskizuna egitea laguntzarekin, ezta? Sorkuntzari forma ematea. Baina gero diru laguntzak eta deialdiak eta egia esan kazetari bezala ere urte askotan egin dut lana eta hor asko ikasi dut. Eta hor ere pixka bat nire intuizari jarraituz eta aurkeztu nuen proiektua. Eta aukeratu egin zuten edo babestu egin zuten hobeto esan da, eta horre diru laguntza eskaini zidaten. Eta hori ezinbestekoa izan da, gainera, proiektu honek zabaltzen jarrai dezan. Diru laguntza honi esker, pasatako udazkenean emanaldi piloa eskaini ahal izan dugulako Gipuzkoan, Gipuzkoako herri txikitan izan dira horietako gehienak. Eta hor da benetan, hor nolabait eman ditu hasi da zabaltzen proiektu hau. Horrekin batera gainera, uda hortan bertsio luzea prestatu nuen. Hasiera batean esandakoa, tabernetarako izan zen, formatu txikiagoan. Konturatu nintzen, antzokietan eta kulturetxetako aretoetan ere emanaldiak eskaintzeko agian, iraupen aldetik ere pixka bat arraroa zala, 37 minutu zituelako, eta orduan pixka bat luzatu egin genuen, hasierako historian bazauden pasarte batzuk gero forma materakoan hortxe pixkate kanpoan gelditu zirenak, eta horietako pare bat idei horiei forma emanien, horrekin batera kantu bat egin genuen eta idatzi genuen, espreski kabareten ere sartzeko, eta orduan bersio luzea Hernanin estrenatu genuen, pasateko irailean, herrian gainera, leku perfektua zan horretarako, sekulako ilusia egin zidan horrek. Eta orduan, bersio luzea estrenatu genuenetik, orduan, garai beretsuan jakin genuen olatuak proiektuan, deialdian, babesa emango zigutela, eta ordutik bersio luzearekin ibili gara, ja. Herriz herri, batez ere Gipuzkoan, baina Gipuzkoatik kanpo ere bai. Bizkaian, egon gara pare bat alditan, Nafarroan ere bai, eta emanaldiak eskaintzarekin batera,
Nolabait ere, ni neu ere gero eta gehiago sinisten joan naiz, ezta? Peiok eta elurrek nik esango nuke biek ziurtasuna irabazi dutela. Segurazki herri askotan ikusi digulako proposamena herritarren gustukoa izan dela, babesa jaso dugula, askotan jendea ere harritu eta hunkitu ere egin izan dela. Eta horrek nolabait ere bultzada bat eman digu, ezta, proiektuan sinisteko. Eta horretan ari gara, momentu honetan. Emanaldiak eskaintzen zeinek esan hartzidan, dagoeneko 33 emanaldi eskaini ditugu. Urtebete pasatxoan, bere lehendabiziko ikusizunarekin. Harrigarria, gainera kontutan izan da 2020 eta pandemia urtea izan dela, ezta? Baina hor ere asko eskertu behar dut alde batetik, ben Euskal Herrian emanaldiak eskaintzeko aukera izan dugula. Bai, distantzekin, babesekin, maskararekin eta baina aukera izan dugula. Gero, herrietan, herri txikietan sekulako alegina egin dutela gauzak programatzeko, txukun antolatzeko, babes guztiekin, babes neurri guztiekin, eta gainera jende asko etortzen ari da emanaldietara, gire harrigarria da, beraz. Bai, ni oso harrituta nago eta bai, 30 emanaldi baino gehiago dagoeneko, zeinek esan behar zidan. Eta asmoa bintzat bada, ala jarraitzea ere hurrengo hilabeteetan. Bai, ikusizun honen bitartez, esnatu nahi zen bitartez, argi dugu mezu bat zabaldu nahi dugula. Oraindik iruditzen zaigulako mezu hori zabaltzea ezinbestekoa dela Euskal Herrian. Egia da gizartean eta bereziki azkenengo urte hauetan urrats asko ematen ari diala, normaltasunen aldeko urrats asko, baina oraindik LGBTI kolektiboko pertsona batek benetako normaltasunarekin bizitzea ez du erraxa. Bereziki Gipuzkoako herri txikitan, nire ustez. Eta batez ere kolektibo anitz horretako transek. Segurazki trans kolektiboa izango da oraindik duela gutxi arte behintzat bisibilederik gutxien izan duen taldea. Eta orduan gaur egun oraindik nire ustez behintzat ez da bat ere erresa benetako normaltasunean bizitzea. Guk kontatzen dugun historionetan ere hori gertatzen da. Azkenean Peiok erabaki zuen bere herria, bere baserria uztea eta Londresera joatea ezin zulako benetan bera izan, ez zelako onartua sentitzen. Eta azkenean fikzioa da historia hau, bai, baina jende askok ere autu hori egin du. Jende askok alde egin du bere herrietatik, hiri handietara, atzerrira. Eta hori, nire ustez, gizarte moduan ezin dugu onartu. Hori aldatu egin behar dugu. Ordan oso modu simplean eta sutila, baina ikusizun honen bitartez, gai horri buruzko gogoeta egin nahi dugu. Eta jendeak pentsa dezala. Batez ere, ikuskizun honen bitartez, gai horietan interes edo ezagutza handirik ez duen jende horrengana iritsi nahi dugu. Claro, nola egin? Interes handirik ez daukan pertsona horrek pentsa dezala, gogoeta egin dezala, hausnarketa egin dezala. Ez da erresa. Herrian mai inguru batean antolatzen baldin badezu gai honen inguruan, segurazki pertsonari ez da joango, ez du parte hartuko. Baina, ikusizun baten bitartez, kabairet baten bitartez, agian bai, agian gerturatuko da, ondo pasatzeko asmoz, eta hori ere, espero dugu, edo bentsat saiatzen geha, eta jendeak ondo pasatzen duela ere esaten dugu. Baina, aldiberan zer pentsatu ematen du ikusizun honek. Eta hori da gure asmo nagusia, eta benetan hori lortzen baldin badegu, gai horietan, interes handirik ez daukan pertsona horrek pixkat pentsatzen baldin badu, agian bere herrian ezagutu duen edo ezagutzen duen pertsona hori ez, pertsona zehatz horren inguruan gogoeta egiten baldin badu eta pentsatzen badu joer. Egia esan igual enitzan oso ondo portatu pertsona honekin, edo ez nion kaso gehiegirik egin, edo enion ere babesa eskaini. Hori lortzen baldin badugu ikusizun honen bitartez, hori sortzen baldin badugu pertsona horiengan, ikusle horiengan, gu pozik. Hori da gure asmo nagusia. Eta horretan jarraitu nahi.